Arratsalde on denoi, eta ongi naziointza taldeak antolatu duen hitzaldi ziklo honetara, eta hitzaldi ziklo honen 3. hitzaldira. Dakizunez, hitzaldi ziklo honen izenburua abertzaleak da, eta bertan Euskal Abertzaletasunaren 5 figura emblematiko ezagutarazi nahi ditugu. Aurreko hitzaldien aurkezpenean aipatu nuenez, Euskal Abertzaletasunari buruzko gogoeta taldea izanik, garrantzia handia ematen dio naziointza taldeak heziketa politikoari. Eta horren bestez, Euskal nazionalismoaren historian lorratz sakona utzi duten 5 pertsonaia referentzialak publiko orokorrari aurkeztea bururatu zitzaigun. Abertzaletasunaren eremuan eragin handiko figurak dira, gure zikloan aurkezten ari garenak, zaila baita gaur egungo Euskal nazionalismo ulertzea haien ekarpenak aintzat hartu gabe. Iazko abenduan, Edurne Alegriak Aita Manuel Larramendiren figura aurkeztu zigun. Hitzaldi hartan argi geratu zitzaigun zergatik historialari gehienek Larramendi Euskal Abertzaletasunaren aitzindaria jotzen dute. Aurreko hilabetean, Xabier Irujo historialariak Sabin Aranaren ekarpen ideologikoa azaldu zigun. Euskal Abertzaletasun modernoaren lehenengo ideologoa izan zen Arana, eta baita Euskal Kontzientzia Nazionala Euskaldunon artean arrakasta handiz zabaldu zuen lehena ere. Gaur, 3. hitzaldian, Elias Gallastegi gudariren figura ezagutuko dugu Nerea Azurmendiren eskutik. Gallastegi, gerra aurreko abertzaletasunaren figura garrantzitsuenetariko bat izan arren, oso ez ezaguna da publiko orokorrarentzat. Berak, Sabin Aranaren ortodoxia independentista irmo defendatu zuen beti, eta horrek arazoak eta baita liskarrak ekarri zizkion EAJ-PNV-ko sektore autonomistarekin. Alderdi jeltzalea 1921 bitan banatu zenean, Gallastegi eta bera bezalako independentistak EAJ Aberri taldean integratu ziren. Geroago, Jagi taldea sortu zuten, Bigarren Errepublikaren garaian ospe handia hartu zuena. Honetaz guztietaz, mintzatuko zaigu gure gaurko gonbidatua, Nerea Azurmendi. Eta orain, Nerearen aurkezpen laburra egingo dizuet. Nerea Azurmendi Zabaleta Legazpiarrak kazetaritzako ikasketak egin zituen, Nafarroko Unibertsitatean hasi eta Euskal Herriko Unibertsitatean bukatuz, bere lizentziatura 1985 eskuratuz. Ordurako, pare bat urte zeramatzan Deia egunkarian lanean. Gero, hainbat erakundetan lan egin du komunikazio arduradun gisa. 1989an, Grupo Korreoko Zabalik izeneko euskarazko astekariaren zuzendaria izendatu zuten. Gero, Deustuko Unibertsitateko Komunikazio Fakultateko irakaslea izan zen, eta 2006an Diario Basko egunkarian hasi zen lanean, bertako erredaktoria izanik 17 urteetan. 80ko hamarkadaz geroztik, zenbait edabiderekin kolaboratu du, hala nola Argia, Aizu, Euskaldunon egunkaria eta Berriarekin. Parte hartze oso aktiboa izan zuen Euskaldunon egunkariaren sorreran, Martin Ugalde, Juan Mari Torrealgai, Josemi Zumalabe eta Iñaki Uriarekin batera besteak beste. Tertuliakide gisa, ETB-ko zein Euskadi Irratiko hainbat saiotan parte hartu du. 2021an, Euskaltzaindiak Euskaltzain urgazle izendatu zuen. Gudari
Eli Gallastegiren Lorratza liburua idatzi berri du, Txalaparta argitaletxeak iaz argitaratu ziona. Hau da liburua, oso interesgarria eta zinez komendatzen dizuet. Beraz, izan daiteke oso ondo ezagutzen duela Nereak gure gaurko personaia, Eli Gallastegi. Nire aldetik besterik ez, eskerrik asko Nerea gaur gurekin egoteagatik eta zurea daitza. Ezakit asmatzen dudan motoiarekin, bai, ez da dagoen bezala utziko dut. Eskerrik asko zuri, Josu, nire nire orkestena asko zer laburra egongo nukeen, baina eskertzen dizu. Eskerrik asko zuei etortzeagatik, gainera konkurrentzia itzela dagoela Azpeitin hitzari kontuetan, beraz, esker bikoitza ona etortzeagatik. Egia esan, zuek egiten duzuen lanaren eta izlari dabiltzan gainerako ondoan, nahiko txiki sentitzen naiz, liburuska horren tamainako. Baina, saiatuko naiz gauzak ongi ateratzen aurrera eramaten, ze gainerakoak ez bezala, ni ez naiz historialaria, ez naiz politologoa, ez naiz filosofoa, kazetari, arruntan naiz. Azken batean, kontalaria. Horregatik, liburuak eta gaurko saio honek asko ukiko dute kronikatik, askoz ere gehiago kronikatik, azterketatik baino. Eta uste dut asko dagoela ezagutzeko oraindik eta asko dagoela aztertzeko Eli Gallastegik eta bere hurbileko kideek ekarri eta egin zutenaren inguruan, baino beste batzuen lana da hori ezinbestean, horretarako prestakuntza beta eta gaitasuna dutena. Nik esan bezala kronika laburtxo bat egin dut eta gaur ere bide horretatik jarraituko dut. Ze hasiera batean pentsatu nuen zerbait hori pixka bat kontzeptualagoa egitea, ezta? Gauza pixka bat modernituagoa. Baina gero konturatu nintzen, benetan eta beste ekitaldi batzuetan konturatu naiz, Josuk esan duena egia erabatekoa dela. Oso gutxi dakigula Gallastegiri buruz. Eta egia esateko ez da harritzekoa, ez da asko idatzi. Ez ari eta ez da bere inguruan ibili ziren, bere inguruan baina gehiago esango nuke berarekin batera ibili ziren beste hainbati buruz. Eta gogo eta serio egin beharko genuke gure memoriaz eta iraganekoen nekarpenaz. Eta nik uste dut herri bezala gauza asko dauzkagula egiteko, baina horri bueltatxoren batzuk ere emandako genizkioke. Ez bakarrik egin zuten nekarpen ideologiko edo politikoagatik. Nik uste dut beste ikasgai batzuk ere badaudela hor aztertzeko eta gure ganatzeko beraien jarrera, entrega, militantziaren zentzua, deserosotasunerako preste egotea une oro, zorretan daukagu hori belaunaldi haiekin. Eta batez ere nazionalismoaren edo abertzaletasunaren adar imperantetik, bolada batean bintzat, urrundu zirenekiko zorra asko zera handiagoa da, ze denak orokorrean dauden nahiko ezkutuan, nahiko lausotuak, baina haiek are gehiago. Badakit badaudela ekimenen batzuk abian, hauetako pertsonaren batzuen ekarpenak eta bizitzak eta esperientziak berreskuratu eta partekatzeko, baina berriro diot, zorra kitatzeko garaia iritsi da, ze bestela akaso berandu izan daiteke. Nik ere badut zor bat, eta hori bai kitatuko dut errazadalako, eta zorra dut Jose Mari Lorenzo Espinosa historialariarekin, orain arte Eli Gallastegiren inguruan dagoen monografia nagusia berak idatzi zuen Eli Gallastegi una txoitzazu, eske ni paperak ekartzen ditut eta gero improvisatu egiten dut, eta horrek ez narama inora. Baina 1982an, Gallastegiren jaiotzaren mendeurrenean, Txalapartak plazaratu zion gudari una pasión útil liburua. Eskuragarri dago oraindik, eta da orain arte egin den lanik orokorrena nolabait esateko. Ze bilatzen hasita, badago beste gauza bat deigarria hausturrarekin batera, eta da zein desberdinak diren Eli Gallastegiren inguruko gaitzespenak, muturrekoak dira. Izan da, edo goretxia, edo gaitzetxea, eta gutxietxea ere bai. 3 polo horien artean eraiki da Eli Gallastegiren irudia. Eta gainea aukeran daude, eta gainea 2 muturrekoak gorespena eta gaitzespena
Eli Gallastegik berak bideratu ez zuen zerbaiten inguruan trinkotu dira. Hau da, galdera fundamentala eta baina berriro egiten dena. Zein eragin izan zuen Gallastegik, iragarmendeko 50-60ko hamarkada horretan ernamuntzen ari zen ezker abertzalea eta zehazki etaren sorreran. Hori da Eli Gallastegiren inguruan behin eta berriro egiten den galdera. Erantzuna egongo da kaso, nik kazetaria naiz, esan bezala galderak egiten askoz trebeago naiz, erantzunak ematen baino. Hortaz, hori ere erantzuteke egon daiteke. Eta horri ematen zaion, erantzunaren arabera baino gehiago, horri nondik erreparatzen zaion, hortik datorkio gorrizpena eta hortik datorkio gaitzespena. Eta gainera, bata oso entusiasta eta bestea izugarri gogorra. Eli Gallastegiri buruz idatzi direnak eta esan direnak, tratu txarrak atzean uzten dituzten, txiki uzten dituztenak dira kasu askotan. Beste goza, berezi bat ere gertatu zaio Eli Gallastegiren memoriari, normalean, oinordekoek pairatzen dituzte aurrekoen ekintzen ondorioak. Askotan, arbasoen fama erentzian hartzen da. Eli Gallastegiren kasuan, atzera begirako epaiketa moduko bat egin zaio, gerora bere familiak, bere bilobek zehazki hartu duten bidearen arabera. Hori, kuriosoa da, Eli Gallastegi 1974an hiltzan, bere hainbat bilobek hartu dituzten bidea askoz ere behangoakoak dira, baina Eliri buruz idatzi diren gauzarik krudelenak bera hil eta urte dezente aurrerago gertatutako historien ingurukoak dira. Hori ere bada fenomeno kurioso bat. Eta nik uste dut neurri handi batean, hor dagoela kateatuta Eli Gallastegiren oihartzuna, ezta? Eta hori egiteke dugun gauzetako bat. Dena dela, Josuko esan duen bezala, ez dago zalantzarik Eli Gallastegik abertzaletasunaren historian izan duen eragina ezin daukatu eta ezin da jarri ez baian 1936 arteko nazionalismo independentista erradikalean nolabait esateko izan zuen lidergoa. Hori Gallastegiren inguruko lan akademikoenek ere onartzen diote. Diccionario Ilustrado del Nacionalismo Vasco lan guztiz akademiko eta unibertsitateko irakasle guztiz kanonikoek egindako liburu horretan ere figura handien artean jartzen dute eta hori nabarmentzen dute, ez? Garai hartan izan zuen eragin eta lidergoa. Bide batez, uste dut, ziklo honetan ez bakarrik modu kronologikoa, baizik eta beste irizpide batzuen arabera ere primeran dagoela kokatuta Sabino Arana eta Transformozonen artean. Hau da, batetik dago nundik zetorren eta bestetik noratzen iritsi. Eta hemen ez dago inolako baloraziorik, konstatazioa da. Zen eta Eli Gallastegiren ezaugarri nagusietako bat da, bere ageriko ibilbide politikoaren laburtasuna. 20 urte, 82 urterekin hiltzen, eta 20 urtez jardun zuen agerian. Oso gazterik hasita. 1882an jaio zen Bilbon, hain zuzen Arana anaien ideologia osatzen ari zen, umotzen ari zen ura, jendarteratzen hasi zen momentuan. Eta jaio zen familia nazionalistan. Familia nazionalistan eta gainea justu Bilboko, nik aldezarraztet esango. Baina, hori gertatzen zaigu, Donostiara Bilbotara datozena eta kasko zarrasten duten, gauza bera. Zazpikale, ez dakit zazpikaletan zen, garai batean Begonia izan dako kalean zen, ez naiz saltsorretan sartuko. Baina, justu dena gertatzen ari zen tokian jaio zen. Lehendabiziko oso gazterik hasi zen Euskararen ingurukoetan eta gurasoengandik, aitaren bat jasotako militantzian, eskolako pasarte oso hunkigarriak ditu, ume gaztetxo zelarik bat zeukan, bazetorren eta bazekien zertzeukan eskuartean, baina formalki bere lehendabiziko harremana politikagintzarekin izan zen 21 urte zituela, Luis Aranak bere idazkari izendatu zuenean 1912an. Eta bere arrasto publikoa desagertu zen 1934an Eusko Alderdi
jeltzalea utzi eta fokopetik aldertu zenean. Badakit jeltzalea esan beharko nukeela, baina nire J. Goierriterrak entzea garunaren 3 laurdenak eskatzen dizkit. Eta barkatuko didazue kasu honetan ortodoxia auskatzailetik pixka bat urruntzea. Bi hamarkada horietan, jardunean egon zen 2 hamarkada horietan, Josuke gogoratu den bezala, Sabin Aranarengandik jasotakoari eutsiz, ikuspegi propioa tasuntzen ere joan zen. Ez zion emendakinik jarri, baina pixkanaka ibilian joan zen ekarpen propioa egiten. Ezagunak dira, Josuk aipatu dituen, mugarri nagusiak, Arana nahiek sortutako alderdiaren zatiketa eta EJ Aberriren sorrera 1921 eta 1922tik aurrera Jagiagiren inguruko esperientzia. Ez dakit nik oso ondo nola deitu Jagiagiren inguruan egon zen edo dinamika, ez ziren iritsi zer zehatza gauzatzera alderdiren kasuan bezala. Eta gero badago gainea, patu dramatiko moduko bat, bi ekimen horien kasuan, bietan. EAJ alderdiren esperientzia, miresgarriari, Primo de Riberan estatu kolpeak eta ondorengo diktadurak utzi zuen bertan bera, eta Jagi izan zitekeena, izatera iritsi etzena, ezinezko bilakatu zuen Francoren estatu kolpeak eta ondoren etorri zen gerrak. Beraz, hor badago, patu tragiko moduko bat, ezta? Ez dakigu zer gerta zitekeen kasu batean zein bestean. Aberrik aurrera egiteko aukera izan balu, nun egongo ginateke gaur egun. Jagiagiren inguruko dinamika Eusko Alderdi Jeltzale ofizialarekin alderatuta askoz ere ahulagoa izan zen, ez? Alde horretatik ez ziren paregarriak izan. Baina, gertatu espalitz gertatu zena, noraino iritsiko litzateke dura, non egongo ginateke gaur egun galdera horiek badakit ez daukatela erantzunik. Hor, Eli Gallastegik esan bezala bere alderdia 34an utzi zuen, 37 arte Bilbon egon zen, baina ordurako neko desagertuta zegoen plano publikotik. Eta hor dago, luze bat, 37tik 74 bitartean itxuraz desagertuta dagoen garaia dela. Nik ez dut uste desagertuta egon zenik. Hor badaude arrastoak, hor dago bere lorratza eta ez bakarrik harekiko miresmenari eusten zioten pertsonak zeudelako, baina hor, eta lehen ditu gara hori komentatzen, nik uste dut hor egon behar duela material, zabaldu ez den materiala eta Izaki Arruntok ezagutzen ez dugun materiala, Eli Gallastegiren figura osatzen joateko edo osatzen jarraitzeko. Dena den, nik komentatu dizuet zein den nire ikuspegia eta nondik begiratzen diodan, hau balitek ez izatea oso zientifikoa, ez da, baina nik konbentzituta nago Eli Gallastegik idatzitakoak irakurrita gero eta bere ibilbidea ikusita gero, ezin daitezkela bereizi politikoa, pertsona, emozioak, bere izaera, hori oso lotuta dagoela iruditzen zait. Eta kasu honetan, uste dut oso garrantzitsua dela aktivista politikoa ezagutzea, baina pertsonarengana hurbiltzea ere oso garrantzitsua dela. Ze uste dut, berak hartu zituen zenbait erabakik lotura zuzena izan dezaketela bere zirkunstantzia pertsonalekin. Eta esan dut gainera, hasieratik izan zela hori horrela, emozioak Eli Gallastegirengan izan zuen indarra eta garrantzia. Hor badago pasarte bat berak bere memoria itxurako liburuan modu emozionatuan kontatzen duena, eta da, Sabinarena, dakizunez, 1903an hil zen. Eta 1907an, Sukarrietako hilerrian sekulako omenaldia egin zioten, Elik garai hartan 15 urte zeuzkan, eta aitak eraman zuen ara. Eta hori izan zen epifania moduko bat beretzat. Egunari buruzkoak idatzi zituenak, irakurtzen baldin badira, hor ikusten da, esperientzia pertsonal oso potentea. Ez bakarrik adskripzio ideologiko bat, baizik eta handik mutiko ura
misio moduko batekin atera zen. Eta ikuste bizitza osoa neutsi ziola sensazio horri badago saldadur emozional moduko bat, ezta? Esan bezala oso gazteri konprometutu zen nazionalismoarekin, eta hor, gertatzen da, Josuk aipatu duen bezala, hasieratik Eusko Alderdi Jeltzalearen baitan zeuden bi sentsibilitateen arteko talka. Sabinaren akitzenean, kondainoren utzik Zabalaren eskutzi zuen alderdia, baina gero segituan egin zuten alako gauza kolegiatu moduko bat, eta hasi ziren gauza pixka bat nahasten. Sabinarenaren ortodoxia erabatekoari eusten ziotenak, eta horien buru, besteak beste, Luis Arana zen, eta gero, posibilistagoak, autonomistagoak, nik uste dut ez dela inundik ere kasualidadea horien buruetako bat Ramon Sota izatea, azken batean politika eta dirua, gaur egun ari gara hori oso argi ikusten, politikak eta diruak duten harremana eta zer komeni zaion gehiago politika eta diruaren arteko lotura zuzena daukanari, eta hori pasarte guztietan ikusi zen, lehen mundu gerraren inguruan egon ziren tirabiletan, Luis Arana alderditik botatzeko, azkenean dimisioa ematea behartu zuten, baina botatzeko erabiziren arrazoietako bat lehen mundu gerraren lorrokatzea izan zen. Hor dana nahastu zen eta tentsio horiek hasieratik zeuden hor. Garaietako alderdien ezaugarrietako bat izan zen gerora, neurri batean ahuldu dena, galdu ez dut esango, baina ahuldu dena, izan zen alderdiak eratu, baina gero gizarte mugimendu zabalak sortu. 1905 bitartean, hasi ziren sortzen, ELAren aurrekari izan zen sindikatoa, 10ean oso kerrezpan dago, euskararen inguruko dinamikak eta guneak, eta gazte mugimenduak. Gazte mugimendu oso indartsuak izan zirenak. Eusko Gaztedia, bertsio definitiboa nolabait esateko 1907an osatu zena, eta Mendigoizale Bazkuna, handik 2 urtera. Bilbokoak oso potenteak izan ziren. Azkenean danera datu ziren, baina Bilboko Eusko Gaztedia eta Bilboko Mendigoizaleak nik uste dut jatorria gainditzea lortu zutela. Eta mugimendu bezala alderdia bera baino potenteagoak ziren, ez bakarrik gazteen artean, eta baita gauzak egiteko orduan ere. Hor txasi zen militatzen heli, hor zaildu zen, eta hor aurkitu zuen bere oinarria bizitza osorako. Alderdiaren barruan apenas izan zuen kargurik. Luis Aranaren idazkari eta Lorenzo Espinosak oso modu politian adierazten du nola bera izan zen Aranak bere bulegoa utzi zuenean han gelditu zuen bakarra, eta bera izan zela Aranaren atsekabea bertatik bertara ikusi zuen azkena, hori markatuta utzi zuen, eta gerora bere xedeetako bat izan zen Luis Aranaren izen ona berreskuratzea. Eta nik esango nuke harremana ez zela oso paritario izan, baina hori ere nire fantasiaren baitan utziko dugu. Baina badaude eskutziz nahiko ukigarriak, Eli Gallastegik Aranari zuzentzen dizkionak laguntza eske, eta nik erantzunik ez dut aurkitu gudarik espero zuen tamainakorik. Baina Luis Aran ere pertsonaia berezia zela ezinuka. Kontua da, Eusko Alderdi Jeltzalearen barruan zeuden liskar gaietan argi dago, gazte gehienak ez dut esango, baina gazte desentek zein aldetara egiten zuten. Gazte mugimenduko kideak ere, zeuden alde, nola esango nukenik, posibilista, autonomista, bigunenean esan genezake, ez dakit, irudi bezala balio dezake. Eli Gallastegi eta beste zenbait gazte Bilboko Eusko Gaztedikoak justu beste muturrean zauden. Eta hurrengo urteetan talkarako edozerk balio izan ziren. Alde moderatua nolabait esateko historianetan agertzen diren Gipuzkoar urriek kudeatzen zuten nolabait ere ez, Kizkitzak eta Ase. Euskadi aldizkariaren bitartez, besteak bestez, liskarretarako gaur egungo sare sozialak izango balira bezala, eztabaidarik sutsuenak, zegoen edabide pletora hartan gurutzatzen ziren eskutitz eta gainerakoen artean gauzatzen ziren eta bideratzen ziren.
Hor, ezin dugu ahaztu, 1916ko azaroaren 11tik aurrera, Eusko dataz konfunditu nahiz, gero, barkatu didazue, ez da gaur ez da oso autorea, baina ikusmen arazoa dauzkat. Eta horren beste argi dagoenean, kostatu egiten zait. 1916ko apirilean, ezaguna da, Eusko Alderdi Jeltzaleak izena aldatu zuen. Bera baztertu zuen eta bilakatu zen Komunion Nazionalista Baska, komunionista, nola esateko. Eta horrela jarraitu zuten. Urte hartan bertan sortu zen Aberri aldizkaria Órgano de las Juventudes Vascas, zan astekaria. Eta Aberri funtsezkoa izan zen Eusko Gaztedikoen iritziak zabaltzeko eta hainbat kideren jarduera politikoa bideratzeko. Han iaz izan ohiko figura izaten Eli Gallastegi. Ez izen mordo bat erabili zituen, gudari da ezagunena, baina ez izenen zerrenda luzea da. Kizkitzak zentzen zuen Euskadin eta Eusko Gaztediko hainbat kideren ahots disonantea jasotzen zituen Aberrin bideratu ziren, esan bezala, komunionisten eta aberkideen arteko eztabaidak. Eta une batetik batera denak balio izan zuen sesiorako. Ez naiz hemen gehiagi luzatuko, zeia naiz gehiagi luzatzen, baina hor gakoak izan ziren Irlandaren inguruko, Irlandan gertatzen ari zenaren inguruko jarrera eta Kataluniarekiko harremana. Irlandaren kasuan bi hitzetan, 1916ko Paskoko matxinadan triskantza ikaragarria egin zuen Britainia handiak. Eta Eusko Alderdi Komunionek ari etzion batera jaramonik egin, anglofiloa zalako, erabat, lehen mundu gerran egon zen bezala. Eta besteak beste ikusten zuelako bazeudela hor zenbait zuren hegemonia zalantzan jartzezaketen ereduak. Baina kontua da horren inguruan sekulako iskanbilak izan zirela, eta gaina Eli Gallastegiren kasuan, bai politikoki eta bai eta pertsonalki ere Irlanda izan zela bizi osorako erreferentzia oso garrantzitsua. Beste bat izan zen, Kataluniarekiko harremana, Komunionek eta Bilboko Komertzio Ganberak eta antolatu zuten Francesc Camboren bisita bat, 1917an. Cambo, sota bezala, Espainiako pertsonarik aberatsenetakoa zen. Eta bere interesak ere, ez ziren bereziki konfrontazioaren aldekoak. Orduan, antolatu zioten gaitzaldi sorta eta haietako batean oso parjarte ezaguna da, ez? Nola leherrarazi zioten Gallastegik eta bere kideek eta horrezin beste aipatu berdea Manu Sota, Manu Gileor, Keperin Jemein, Errasti, asko zer gehiago ziren, baina izen horiek bizitza osoan egon dira Gallastegiren inguruan. Kanpo Santzokian kantuka leherrarazi zuten Kanboren mitina edo ekitaldia eta hor ere jarraitu zuen arrakalak handitzen. Harremanek okerrera egin zuten eta gero gainera garaiak ere urtez urte aztertu beharko lirateke. Mundu gerrak herrialde neutraletan aberats askori mesede itzela egin zien, baina jende arruntari ez horren bestekoa. Arazo sozialak ere bizitzaren garestitzaren inguruko arazoak eta bizi-bizia zeuden. Eta gazteek hori ere hartzen zuten nahintzat. Besteak beste kompetentzia ere antzegoelako, jakina. Komunistak, sozialistak, prekomunistak, sozialistak denetarik zegoen. Eta horiek ere bazeukaten beraien espazioa. Baina Komunionek ez zion kasu askorik egiten espazen sozialista eta anarkista zalapartariak kritikatzeko. Harremanek esan bezala, okerrera egin zuten Komunionek autonomiaren aldeko kanpaina abiatu zuenean 1917an. Orduan, etzen bakarrik posizio ideologikoa. Orduan, kanpaina martxan jarri zen zerbait lortuko zelakoan. Eta horria, egin behar zen zirt edo zart, bar edo ez. Berehala berpiztu zen eztabaida. Eta orduan hasi ziren Eli Gallastegi eta bere hurbileko kideak posizio serioa hartzen Eusko Gaztediren baitan. 1918an Diruzain izendatu zuten. Manu Gileor ere egona zen lehendakari.
ezagunak ziren, erradikal gisa ezagunak ziren, Alberrik ez zuen zalantzarako tarterik ematen, baina hasi ziren ia gazte ardurari gabeko gazteak izatetik, erakunde potente batean, Bilboko Eusko Gazteei ardurak izatera pasa ziren. 1989 Eli Gallastegirentzat urte oso garrantzitsu izan zen, komunionen aspirazio autonomistentzat ez horren ona, ze urte hartan egin ziren hauteskundeetan, hauteskundearen amaitzak eten egin zuen autonomia posible baterako bidea. Eli Gallastegi urte hartan Bilboko Eusko Gaztediko lehendakari hautatu zuten aurreneko aldiz, ez zen azkena izango. Gudarik eta independentziarako bidean saihesbiderik onartzen ez duten gainerako gazteek, eta Luis Arana eta Kondaño ere alboan zituzten lotura zuzen gisa, Sain Aranarekiko lotura zuzen gisa, bazuten hurrengo urratsak egiteko plataforma ezin hobea. Egoitza ederra zeukaten, jendea zeukaten, baliabidea zeuzkaten, eta bazeukaten nun oinarritu alderdiak, artean guztiena zen alderdiak, aurrera zeraman hildoa kontraprogramatzeko nolabait ez da, euren iritzia plazaratzeko. Auzia 1920an argitu zen, hor aspaldiko eskaria zen gai sozialari buruzko batzar monografiko bat egitea, eta azkenean, esan zuten, 1920an egingo zela batzar monografiko hori Donostian, batzar nagusi bat, Donostian. Gauzak zeuden moduan egonda, azkenean gai soziala beste baterako utzi zen, eta liskarra dikotomia horren inguruko izan zen. Ze ordurako komunionen Madrilen zeukan diputatu bakarrak, Arantzadi Irujo Nafarrak, zuzen esan zuen berakia uko egiten ziola independentziari momentuz, eta ez zuela hori lehendabiziko helburu gisa planteatzen, aparburu bat zarrak ere argitaratu berria zeukan ohar bat zentzu horretan, orduan bazijoa zen bide autonomistarako urratsak bata besteren atzetik ematen. Eta eztabaida batzar nagusi horretara eraman zen. EBBko komunionisten ponentzia Arantzadik aurkeztu zuen. Aberrikoen posizioa berriz, Bilboko Uriburu batzarrak eta Eli Gallastegiren eskutzi zuen. Eli Gallastegiren egun hartako interbentzioa beste ordura orden hitz egiten jarraitzeko modua da, baina ara ere eraman zuen bere estilu gartsu eta sutsua eta komunikatzeko gaitasuna, bazeukan komunikatzeko gaitasuna, ezta? Bozkatu zen eta sektore ofizialistak irabazi zuen. Eta orduan gauza niretzat oso deigarria dana gertatu zen, eta pentsarazten didana gauza asko lehendik kalkulatuta eta pentsatuta zeudela, eta bozketa irabazi orduko aberkideek edo gazte hauek 120 folioko txosten bat aurkeztu zieten, eta apuntatuta zeuzkaten banan-banan jasandako itxuskeri, irain eta faena guztiak. Segurako totxoa. Eta EBBri, ausardia izan zuten, 3 hilabete eman zizkioten ebazteko. EBBek esan ziren baiet, ez zokala beste egitekorik, eta 1900 bateko uztailean, Eusko Gaztediko atzien jaramonik egin, atzien erantzun ere egin, eta dokumentua benetan interesgarria bota egin zituzten. Eli Gallastegi, Joseba Errasti, Telesforo Uribe Etxeberria, Luis Biritorika eta beste zenbait. Artean Manu egile hor, EBBen zegoen, eta gure ere handi biegunera bota zuten. Eta afiliatu guztiei esan zieten, edo onartzen dituzue idatziz, konprometitzen zeate gure hildoarekin edo zuek ere kalera zoazten. Eta kalera joan ziren mordoska bat. Nik esango nuke dena ia nahiko prestatuta zegoela, ze ez dakit zenbait hilabeteren buruan, hau gertatu zen uztailean eta irailaren 4an, batzar nagusi baten ondotik alderdi berria sortu zuten. Euskal Alderdien zalea Aberri, jatorrizko izena berreskuratuta. Eta horra hasi zen niretzako bi urteko miresgarria izan zena, ez? 1921 batetik, 23an, Primo Riverak kolpea jo zuen arte. Hor, denetarik egin zuten, eskuartean agendan zuzkaten gai guztia jarri zituzten mahai gainean erabatera edo bestera. Irlandarekiko harremana oso garrantzitsua izan zen, Victor Ambros Martin izeneko gizonezko oso berezi baten bitartez. Ambros Martin Argentinan jaiotako aktivista irlandar bat zen, eta hori jaioa zen Euskal komunitatea ere handia zen toki batean.
bere bizitzak novela baterako ematen du. Eta 1922an, Argentinatik Irlandarako bidean Bilbon gelditu zen, eta Eusko Gaztedikoek ikusi zuten zenbaitetarako gaitasuna zeukanar, norbaitek egin zuen bitartekaritza, eta egoitza ibili zen hitzaldiak ematen. Eta lehendik ere, sutsu zirenak, sutsuago bilakatu zituen. Eta egun batetik bestela hartzen zituzten erabakiak, hemen hitz egin dugulen, gure artean, emakume batzari buruz. Hitzaldi bat eman zuen Ambros Martinek Irlandako emakume erakundeari buruz, eta handik 5 egunera bazeuzkaten estatutoak, bazeukaten EAB antolatuta, eta diferentzia txikitxoren batzukin, Irlanda 1918tik ematen zuten botoa emakumeek, hemen oraindik urte batzuk fantazian, eta Eusko Alderdi Jeltzalean afiliatzeko ere, emakumeak afiliatu ahal izateko urte batzuk pasatu behar ziren. Bide batez, Tolosan egin zen batzar batean eztabaidatu zen gaia eta Luis Arana kontra agertu zen. Anekdotikoki atentzio eman zidan kontu horrek. Hemen, askotan hitz egiten dugu, zintzan, orduan izan zuten bere legatuan nolabait finkatzeko modua, ez? Zertzekarren desberdina alderdik. EAJ aberdiko alderdik edakin aginik. Zertzekarren desberdina. Jakina, independentzia ezbesteko biderik ez onartzea. Nola? Ze planteatzen zuten? Ze proposatzen zuten? Hemen aurreneko manifestu politikoetan argi uzten zuten alderdiaren helburu nagusia Euskadiren independentzia zela. Eta balizko estatu burujabe hura artikulatzeko Arana proposatutako konfederazioaren ideiari eutsi zioten. Alde horretatik nik behintzat ez dut aurkitu gauza izugarri berritzailerik. Konfederazio hartan bilduko ziren 1829an, hau da, lehendabiziko gerra karlista amaitzeko Bergaran egin zen tratu hartan, nun berretsi ziren foruak, baina hori Sabino Aranaren ustez kontzesio bat izan zen, hor galdu zuten benetan independentzia garai bateko Euskal Estatu libreak deitzen zituena. Orduan, hildo horri jarraitu zioten, eta hori lortzeko bide bezala, nik irakurritu den dokumentuetan, baliteke gehiagotea proposatzen zuen bidea zen borroka, konfrontazioa, independentzia lortu arteko borroka. Handik urte batzuetara, 1923an argitaratu zuen por la libertad vasca liburuan, eta todo gira en torno a una expoliación artikuluan zehaztu zuen Eliga Lestegi zertzen bere ikuspegitik nazionalista izatea. Eta aipatu zituen Euskal Herria beste batzuen menpeko izatera eramatzuten gertakari historiko nagusiak, horien artean 1829ko legea. Alde horretatik, Sabinoren bidea jarraitu zen zuzenean. Dana dela, iraganaren zama arintzen saiatu zela uste dut. Herri askea izateko eskubidea beste nonbait oinarrituz. Irakurriko dizuet, itzulia da berak, eta hori ere eztabaidarako gaia izan daiteke, batik bat gaztelania zidatzi zuen, euskaldun duzen, baina gaztelania zidatzi zuen. Hau niri iruditzen zait ekarpen garrantzitsua izan zela, noiz egin zuen kontuan izan da, esaten du, aipa dezakegu tradizioan oinarritutako eskubidea, baina nahi eta alba da, utz ditzagun alde batera eskubide horiek. Erakuts diezaiogun gaur bertan munduari berezko arima duen herri berezi bat garela, zeina tasutu eta gobernatu nahi duten beste herri batzuek. Horregatik jaikitzen gara. Eta era guztietako eskubideen babesik izango ez bagenu ere, horien babesik izango ez bagenu ere, eskubide berria aipa genezake, gure borondatea. Euskaldunok aske izan nahi dugu, gure etxea gobernatu, gu geu izan nahi dugu. Ez zait iruditzen utxala. Gu geu da, Sinn Feinen itzulpena ere hori izan daiteke, ez? Hor badaude berriro ere resonantziak. Arlo sozialean ez zuten urrats iraultzailerik egin, baina onartu zuten borroka sozial eta politikoaren arteko interdependentzia. Eta hori berritzaile izan zen.
Historialarin batek AJ Berriri ñabardura sozial reformista zehatu dio, ez? Bazeukan, komunionen aldean, bazeukan beste ikuspegi bat. Hor, gudariren sensibilitate horrek, eta nik uste dut asko zuela horrek bere sensibilitate pertsonaletik beste batzuetara irekitzea, beste eremu batzuetara irekitzea ere ekarri zuen. Badagor Pasarte oso famatu bat, eta oso ezagun bat, bere artikulu batean jaso zuena, garai hartan etengabeak ziren alderdien eta talde desberdinen arteko liskarretan gazte komunista bat hil zuten, sozialisten eta komunisten arteko liskarreietako batean. Eta artikulu batean, elkartasuna adierazi zion, pentsazina zen, garai hartan aramista ultraortodoxo batek komunistekiko hurbilketa saioren bat egitea, eta kaso zen itzan. Igual gehiago izango zuen empatia personaletik maniobra politikotik baino ala izan zen da horrek ere ekarri zizkion ñabardurak. Hor, justu azkeneko etapa, Aberriren azkeneko jardun publikoa, beste Irlanda, Katalunia, harreman egiten guztietan, lotu ditut Irlanda eta Katalunia, Martin Ambrosonek Aberrirekin harremana izan zuen, baina batez ere mafiaren estat katalarekin izan zuen harreman izugarria. Eta egia da, Martinen inguruko dokumentaziorik joriena estatuan Katalunian aurkitu daitekela, eta artikulu asko irakurri, eta gainera, Eli Gallastegiri buruzko informazio ere lortu daiteke Ambros Martinen bitartez, baino Katalunian. Eta badaude lan interesgarriak hor bidean. Kontua da, estat katala inguruko gazteak hasi zirela halako aliantza estatuko herri zanpatuen aliantza moduko bat antolatzen, ez aliantza hirukoitza. Aberrik berehala eman zuen baiezkoa, berehala egin zuen bat proiektuarekin, Eusko Alderdi Komunionek ere jaso zuen gonbidapena, baina azkenean ez ziren azaldu. Hor, ez ziren oso urrutira iritsi, besteak beste, 1923ko diadan, sinatu behar zutenean, eta hura jendarteratu behar zen momentuan, egun berean, toki berean, estatu kolpea eman zuelako Primo de Riverak. Eta hor akabatu ziren alderdiak golada baterako, baina hor ikusi zen, nik bintzat argi ikusten dut, ez dakit, gudarik bere jarduna, mendigoizaleetan eta gazteetan oinarritzeko orduan, izan zuen edo kasualidadea, edo inspirazioa, edo estrategia, edo baten dakizer. Baina egia da, alderdiak legezkanpo gelditu zirenean, Aberrik ordurako osatuta zeukan sare sozialaren bidez egin ahal izan zuela aurrera. Talde kulturalak, antzerki taldea, Arturo Campionen Pedro Mariarekin egin zuten antzerki bira, mendigoizaleak, kultura eta musika taldeak horrek lagundu zien diktaduraren amaierar arte aurrera egiten. Baina garaiak oso komplikatuak ziren, batez ere politikarekin harremana izan zuten entzako. Eta Eli Gallastegi etzen salbuespena izan. Hor pasarte asko daude, baina gehiagi egin nahi luzatzen, kontzientzi argia daukat horrena. Kontua da, Eli Gallastegi bira horretan, egin zuten arrakasta handiko antzerki batean bere emaztea ezagutu zuela Margarita Miñar. Eta planak egin zituzten ezkontzeko. Zemen beste kontua dago, Eli Gallastegi etzan aberatsa, Eli Gallastegi kontulari baten, kontable baten semea zan, bera ere kontablea zan, Manu Sotak ez zeukan diru arazorik, Manu Hilorek ez zeukan diru arazorik, Jeminek ez zeukan diru arazorik, baina Eli Gallastegi lan egin behar zuen bizimodu aurrera ateratzeko. Eta hori ere garrantzitsua da. Eta lanak zeuzkan, hori kontable, enpresa mordo baten ibili izan, untziola baten kudeatzaile, eta bere bizitzan hori ere garrantzitsua izan zen, eta gainera esan zuen, politikatik urrundu zanean, argi esan zuen, nik familia badaukat aurrera ateratzeko, eta horrek ere badu pisuan ere erabakietan. Orduko hartan, nola polizia atzetik zeukan, eta epaiketa mordo bat pendiente, eta bestea, eta Bilbon etzen giro, eta hor bere ezkontza aurreko festan, hartxandan, beste halako episodio oso interesgarri bat gertatu zen, baina ikusi zuten Elik Bilbo inguru harretan ez zeukala atramendu honik, eta lan aurkitu zioten
Bilbotar batek Zumarragan oso ezaguna zen fabrika bat erosi berria zuen, da ara bidali zuten, Zumarragara bidali zuten. Eta modu pixka bat diskretoan, bizi zen emaztearekin, aurreko semea jaio zen, eta berriro azaldu zen gure Ambros Martin hau. Eta bilera bat egin zuten, Ordizian, 25ean, bilera horren inguruan hipotesi asko daude. Eta dokumental bat egiten ari ziren Katalunian, ez dakit noraino iritsi den, eta hipotesia zen, Ambros Martinen bitartez, Ambros Martinek formazio militaraz ezik, bazekien zertzen armak hartu eta borrokan egitea, ez dute ziren ari antolatzen bilera hartan erresistentzia armatu baten hasia jartzen edo horrelako zerbait. Kontua da poliziaren enteratu zala eta ezin berzuten, Eli Gallastegi zehazki Donibane Loizunera joan zen, han saiatu zen gauzak aurrera ateratzen, baina ezin izan zuen ezer bere bizitza eta familia aurrera ateratzeko modurik zuen izan, eta Mexikora joan zen, jelkide aberats baten, Belaustegi Goitia familiako kide baten hazienda kudeatzea. Eta han Mexikon, Eli Gallastegi jarraitzen zuen bere propagandista izarekin, ez? Gemeinek esan zuen, Eli Gallastegi abertzaletasunaren nazionalismoaren propagandista zala, eta hori nik uste dut benetan oso ondo deskribatzen duela horrek. Han Patria Baskaren bost bakarkako alegina izan zen, Patria Baska aldizkaria argitaratu zuen. Han 4 urte egin zituzten, aurreneko 3 semeak han jaio ziren, eta hori da ekarpen nagusia Patria Baska aldizkaria. 5 zenbaki argitaratu ziren Mexikon eta Euskadien 6. bat. Publikazioneko bitxia da, eduki oso bariatua dauzkana, Sabinoren gorespena etengabea da, baina derrepente egun baten esaten du, hau dira Euskal Herriko mendian zerrenda, eta sartzen du mendi zerrenda bat bakoitzaren alturarekin. Baina han beste asmo bat edo bat zeukan. Hona etorri nahi zuen, eta lehen aipatu dut Luis Aranarena, ez? Eskutiz bat bidali zion esanaz, nik hemen ez dut askoz denbora gehiago nahi, etxera itzuli nahi dugu, Margarik etxera itzuli nahi du, eta nik asmo bat daukat, Kultura Baska izeneko argitaletxe bat sortzea. Eta logoa eta guzti prestatuta zeukan, esan zion, Kultura Baska erakundearen sorrera jarri nahi dut abian. Haren egitekoak honekin batera dokizun txostenean daude, beraz landuta zeukan. Bertan azaltzen den egiteaz gain, baliabideak lortu nahi ditut alderdi ekonomikoa bermatzeko. Lan hori gainetik kendu eta argitalpenaz arduratu ahal izateko. Bazukan plan bat ona etortzeko eta hori izan bere plana. Eskaera argi baino argiago horri ez dakit nik erantzunik eman zion. Bien bitartean, 1930ean, berriro ere elkartu zirela EAJ Berri eta Komunion bat egin zuten berriro ere. Eli ez zegoen garai hartan hemen, Mexikon jarraitzen zuen, baina begionez ikusi zuen bateratze hori. Begionez ikusi zuen, idatzi zuen Me llegan noticias de Euskadi eta onespen eman zuen distantzian. Ia batuta zegoen alderdia, bera 1921an otsailean iritsi zanerako. Eta sekulako harrera egin zioten. Luis Aranaren agerkarian argitaratu zen kronikan, esplikatzen da nola joan zitzaizkion bila. Bera hona etorri zen nire ustez ilusio askorekin. Harrera handia egin zioten, berriro izendatu zuten Eusko Gaztediko lehendakari, beraz, ia berroi urteetatik, hogeita mapiko zeuzkan ez zen mutiko gazte bat, baina berriro izendatu zuten, berriro eman zioten plataforma hori. Eta bazeukan plan bat, bazeukan nik uste dut aurrera jarraitzeko asmo bat, eta niretzako horren adibiderik argiena da, bere proposamen editoriala nolabait esateko, ez? Por la Libertad Vasca. 4 tomotan argitaratu nahi zuen, 1929 bitarteko plana eginda zeukan, hori horrela kalkulatu eta planeatu duen norbait ez dago etxitzeko prest. Badauka helburu bat, badauka plan bat. Horrekin batera, jarraitzen zuen oso eroso sentitzen Eusko Gaztediko eta Mendigo Izaleko kideen artean. Eta aldi berean, asko bere... Horra zen, nire ustez, pixka batia bakartzen. Ordurako
Egileor eta Hemen bere sozioak erabat integratuta zeuden Eusko Alderdi Jeltzale bateratuan. Manu Sota ez, baina gehienak Kondaño eta Luis Arana ere, baziren kritikoak, berriro dinamika hori izan are gehiago urte haietan, ez? Berriro ere estatutorako zurrumurroak, Republika, 34ko greba, zati hori oso korapilotsua izan zen. Eta hor ere berriro azaleratu ziren behin eta berriro bi joera horien arteko ikuspegi desberdinak. Eta hor bai izan zuela erabateko garrantzia jagi-jagik. Hala ere, beste bide bat hartu aurretik, elkartu zen berriro ere Egileor, Hemen eta Eli Gallastegi 1922an lehendabiziko aberri eguna antolatzeko. Eta aberri egun hori izan zen Luis Aranaren erreibindikazio eguna. Horren esan zuen ez zuela omenaldirik nahi, baina azkenean onartu zuen omenaldia eta EBBko eta BBBko buru izatea ere onartu zuen. Eskaini zion murgiltzea politikagintza formalean berriro ere berekin jote eskaini zion Eliri, baina Eli Gallastegik ez esan zuen. Dena den ez batak ez besteak ez zuten asko iraun jotak. Aranak 1923an eman zuen dimisioa eta Eli Gallastegik 34 eskatu zuen baja. Zer gertatu zen desilusionatzeko, horren denbora gutxian ilusiora zapuzteko? Lezu Urrestietak Martin Ugaldek Lezu Urrestietari egin zion elkarrizketa baten esan zuen desilusionatu egin zela Deustuko eta Akzion Katolikako jendea sartzen hasi zenean. Horrek izen bat dauka, horri izen bat jarri behar baldin bazaio Jose Antonio Agirre da. Eta Abaskekoen sarrera eta horria gauzak hasi ziren okertzen. Esan bezala, berak bazituen bere planak. Berak nahi zuen kontatzen jarraitu. Nik uste dut Eli Gallastegirengan hori beti izan zela konstante bat. Esan, ekarri, idatzi, zabaldu, eta hortik lehen aipatu dizuedan por la libertad vasca bilduma. Azkenean, 33an ale bakar bat argitaratu zen. Faksimilea irakurri daiteke, Lorenzo Espinosak edizio bat paratu zuen Txalapartaren eskutik, eta hor ez dago bere osotasunean, baina aurkitu daiteke dokumenta Gipuzkoako Foru Aldundiko biltegi digitalean ikus daiteke lehendabiziko alea osorik, eta laguntalde batek egin zion sarrera ere bai, eta da Eli Gallastegiren biografia zehatz eta osatuenetakoa hor sarreran egin zitzaion hori. Hori izan daiteke Eli Gallastegiren legatu nagusia, baldin bada, idatzizkoa behintzat bada egituratuena oso partziala da, ze bere lanen zati bat bakarrik hartzen du. Eta hor dago Eli Gallastegi bere argi eta bere itzalekin, ze bere garaiko semea izan zen, eta onartzen baldin bada, onartu behar da bere ikuspegi osoarekin. Gauzaren batzuk ez dira oso atseginak irakurtzeko, emakumeen inguruko ikuspegia eta kanpotik etorritakoen ingurukoa, baina bere garaia zen ezin dugu, orain eztabaidan dago bereizi daitekeen autorea eta bere obra, ez? Kasu honetan ere, nik uste dut gaur egungo begiekin ezin ditugula epaiketa zorrotzak egin iraganera begira. Edonon ere, Gudariren itxaropena Mendigoizalek bizi berritu zuten jagi-jagi aldizkariaren inguruan. 1922an lehendabizi Mendigoixale izeneko aldizkari bat argitaratu zuten, zehar etzegoen aldizkari propiorik etzeukan mugimendurik, eta irailean agertu zen, 32ko irailean agertu zen jagi-jagiren aurreneko zenbakia. Lehendabiziko zuzendaria Angela Gerretxe izan zen, eta gero Mendigoizaleen buru Kandido Arregik hartu zuen zuzendaritza. Oso aldizkari berezia da, niri oso aldizkari berezia iruditzen zait. Batetik zegoen Eli Gallastegiren marka urratsa oso nabarmena zena, nahiz eta oso gutxitan sinatzen zuen Gudaritzarekin, baina gero zeuzkan kirolaren inguruko informazioa. Manu Sotaren eskua asko igartzen da. Eta hor badago artikulu bat nire ustez nahiko interesgarria izan daitekeena, Manu Sotarena Corrigiendo Errores izena duena.
Hor, arraza kontzeptuaren inguruan egindako gehiegikerien aitorpena ere badu, ez? Gehitzen joan ziren berrikuntza Jagiagin garaian, eta gero Jagiagi berez izan zen abentura bat, 23.000 ale larun batera ateratzen zen, eta 23.000 ale saltzera iritsi zen. Isten zuten, banaketa sistema nahiko pelikuleroa zen, poliziak ez izan baitu edizio osoa, eta Eusko Alderdi Jeltzalearekin ere izugarrizko liskarrak izan zituzten. Karo, mendigoizaleak alderdiaren periferian zeuden. Ez zeukaten halako dependentzia organikorik, alde horretatik nahiko aske egon zitezken, naiz eta antziltzen asko eta asko afiliatuak izan. Orduan, hor tirabirak eta gero tirabira klasikoa berriro aurreneukan kizkitza eta gudarien arteko liskarra. Jesusen Lagundiaren espainolismoaren inguruko eztabaida interminableak izan zituzten, artikulu guruzaketak, klasikoa bueltatzen ziren, baina aldi berean belaunaldi berri bat inkorporatu zen horra. Trifon Etxeberria, Eli Gallastegi pixka bat alde batera joan zenean protagonismoa ondo hartu zuena, Lezo Urreztieta, Polesien de Trabudua, Zumalabe, hor, bazegoen belaunaldi ez zeukaten adintarte diferentzia handirik, baina bazegoenia hor beste hurrengo urrats bat. Arlo sozialetik etorri ziren nagusiki diferentziak, besteak beste Trifon Etxeberriaren eskutik, ze obrerista esaten zioten, eta bera bazeukan sensibilidade berezi bat, eta komplikazio guztietan 94an argitaratzeari utzi zioten, 96ra arte hortarte bat egon zen, eta hor talka ikaragarri izan zen 94ko ez bakarrik estatutuaren inguruan, baizik eta Eusko Alderdi Jeltzaleak 94ko greba ikaragarriaren iraultzaren ondotik begiratu ziren beste alderdi batzuei ere. Espainolista konservadoreak ziren garai batean hurbilenekoak eta salagarriak, baina, espainolista ez horren konservadoreak ere, Jagiagiko entzat ez ziren oso konpainia estimagarria, eta horreten gabeak izan ziren berriro ere eztabaidak. Hor, badago beste gauza bereizgarri bat, eta da Fronte Nazionalaren proposamena. Independentzia ezinbesteko eta bide bakarra zela eusten zioten, Eusko Alderdi Jeltzalea autonomiaren bidetik zijoan bitartean, eta alde horretatik ez zegoen sintoniarik funtsezko gaietan. Gudarik bere bizitzarekin jarraitzen zuen, eta berriro ere Ambros Martin agertzen zaigu hor, ze Irlandak arazo handiak zeuzkan bere ondasunak esportatzeko, eta Gudarik antolatu zuen beste orrantia batekin Euskerin izeneko konpainia bat, ez? Irlandako kontrapartea Ambros Martin zan, eta hemen Eli Gallastegi eta Kosme Orrantia ziren enpresa horretako kide. Bazeukan berriro ere plan bat. Eta bere plana etzan politikagintzan edo alderdiaren inguruan eternizatzea. Intensidadez onditzen joan ziren EAJ eta Jagiagiren arteko eztabaidak, aurretiako zentsura ezarri zioten edozein alderdikideri Jagiagin argitaratu nahi baldin bazuen, bere rotatiba erabiltzeari atzioten utzi, Eli Gallastegiren por la libertad baska aipatu ere zuten egin Euskadin, baina 21 batean ez bezala Eli etzen borrokan tematu. Ez zuen erresistentzia handirik egin. Ikuste dut lehen aipatu zuen desengaino hori oso argi zeukala, eta baja eskatu zuen 1993ko urtearen amaieran. Oso istilutsua izan zen hori ere, eta berriro saiatu zen esplikatzen zergatik. Hori zela berak beti zeukan min bat, ez? Berak azaldu nahi zituen gauzak, ez zioten jaramonik egiten, baina min hori pilatzen zijoan. 1994an, etenaldi luzea izan zuen, 36a bueltatu zen, hauteskundeak, otsailean egitoka ziren hauteskundeen harira. Eta hori entzuten, Euskal Fronte Nazionala osatzearen aldeko kanpaina. Deialdi bat izan zen, eta luzatu zioten gonbidapena,
urtarrilean EAJ-ari, ANV-ri eta ELA-ri. ANV-ren kasua ere aipagarria izan diteke, ez? Nola 30ko batzarraren ondotik bereizi ziren ikuspegi desberdin batekin. Jagiko oso gutxi, Aberriko oso gutxi joan ziren ANV-ren bidetik, hori ere adierazgarria izan daiteke zenbait irizpideen arabera. Deitu zuten Fronte Nazional hori osatzeko gonbidapena, formulazio nahiko berezian, lortutako eskainoak utzik, eta horrekin boikot moduko bat antolatu, inorketzien erantzun. Inorketzien erantzun, eta erantzuna izan zen, uztailaren 18ko estatu kolpea. Azkeneko alea egun horretan argitaratu zen. Justu kointziditu zen azkeneko jagiagiren aleak, eta justu, ez dakit, beti badaude alako gauza deigarriak, ezta? Gudari bazeraman boladatxo bat bere sinadurarekin sinatu gabe, baina justu ale horretan, zerbait zetorrela jakingo balu bezala, azalaren ondoan, mantxetaren ondoan, alako laukitxikitxo bat dago gudarik sinatua. Azkenekoan horre utzi zuen bere marka, bere lorratza. Eta hor, ia baja eman zuenean, esan zuen, eta gero esplikatuko zuen gutxi gora bera zerbatik, erabat aldendu zen. Azkeneko eskuartza bat izan zuen, 36an gerra piztu zenean, Eusko Gudarosta antolatu zen, eta apelazio bat izan zuten guztiak, eta Mendigoizaleek erabaki berri izan zuten, ia gerran parte hartzen zuten, edo ez. Eraman zuten hor prozesu oso formala eta horren barruan zegoen, hainbat pertsonarekin kontsultak egitea. Eri Gallaztegiren ganera joan ziren, eta berak esan ziren, Luis Aranak esaten zuen bezala, hori etzala Euskaldunen gerra, hori Espainiaren arazo bat zela, eta beraz, etzela gerran parte hartzeren aldekoa. Hala eta gutzi ziren, Mendigoizaleek 2 batalioi osatu zituzten, ezagunak direnak, lehenago bat eta lehenago 2. Eta gerora azaldu zuen, eta gaztelaniaz irakurriko dizuet, esan ziren, esplikatu, ze jende askok ez zuen ulertu, zergatik Euskal Herria, garai hartan Euskadi terminabiltzen zuen batik bat, arriskuan ikusita, zergatik ez zuen urratsa egin. Esan zuen, ya sabéis que soy hombre que me gusta proceder de acuerdo con mi conciencia. Si creyera que mi puesto de patriota estaba en el monte, no estaría sentado en este café, esan ziren Mendigoizalei. Oso erabaki konsiente izan zen, eta bere gerraren aurkako betidaniko postura, hemen oso nabarmena izan zen, esateaterako Aberriren garaietan, rifeko matxinadaren inguruko jorrea, gerraren kontrako jarrera oso irmoa eta oso sutsua, kasu honetan ere gauza bere egin zuen. Banoa bukatzen, Eli Gallazteik ez zuen bestelako jarduera publikorik edo politikorik izan hurrengo hiletan. 1927an Bilbo erortzea zela ebakuatu egin zuten. Aurrena bere familia ebakuatu zuten Frantziako refuxiatu eremu batera, eta ekainaren 14an, 27ko ekainaren 14an, Gudari. Horren kontura jasan behar izan zituen sekulakoak. Gauzari suabena, esan zituen gauzari suabena, deitu zinotak koldarra izan zen. Nola saldu zituen, nola beste guztiak Bilbon Aberria defenditzen gelditu ziren bitartean, nola ausartu zen bera barku bat hartu eta ihes egitera, Irujok sekulakoak izan zizkion, Irujorekin oso harreman trumiltsua izan zuen, eta hori guztia ere nik uste dut barneratzen joan zela. Handik urte batzuetara idatzitako eskutitz batean onartu zuen, nahi eta oso erabaki konstientea izan zela, onartu zuen mina handia egin ziola orduan esandakoak, gaizki ulertu bati ere egotzi zion, baina oso argi utzi zuen zergatik pasatu zen bigarren plano batera. Eta hor dago lehen, aipatu dudan politikaren eta personalen arteko uztardura, ez? Esan zuen, utzi zuen, por cierto sentido de responsabilidad y patriotismo, nazionalismoak hartu zuelako berak un camino desnacionalizador deitu zuena. Eta beste arrazoia zen, el problema de vivir. Máxime cuando se trata de una familia completa que tiene no pocas exigencias, hay que trabajar duro. Bere lehentasuna familia aurrera ateratzea ere bazen, eta ikusten zuen momentu hartako marko politikoan ez zeukala tokirik. Orduan, Irlandara joan zen, bere bizibidea han atera zezakelakoan,
Ambros Martin bizizandako herrian jarri zen bizitzen, han izan zituen beste 2 alabak, 5 seme alaba zituzten guztira, 3 mutiko 2 neska, han lan oso bitxiak izan zituzten, eta negozio arraro xamarrak atera nahi izan zituen aurrera, etxea beti eukizuen zabalik, badaude hor pasarte guztiz interesgarriak, nola joaten ziren nazien gandik ieska edo euskal ieslariak eta Eli Gallastegi Irlandan erreferentzia bat zan. Bolada horri buruzko informazio gehien ere Irlandako iturrietan aurkitu daiteke. Badaude pare bat artikulu oso adierazgarriak esplikatzen dutenak nola Irlanda hartu ziren seme alabak, 2 alabak izatez han gelditu ziren eta han egin dute bizitza, bat bizi da eta han bizi da. Iker Gallastegi eta Lander errugbian oso onak omen ziren, esaten dutenez, errugbilari bikaina omen ziren, eta ez ziren hor bakarrik egon, beste toki batzuetara ere mugitu ziren, baina beti zeuzkaten zabalik ateak, eta Eli Gallastegi ez zegoen desagertuta. Hor bazeuden ariak. 1998an itzuli zen Euskal Herrira, iparraldera. Eta hor, sortzen dira, galdera potoloiek erantzunik ez daukatenak, ezta. Han gelditu zen, bere etxetxoan, ezer egin gabe. Hor, badago momentu bat, belaunaldi aldaketa gertatzen dena, ez? Hor badago historia bat, gehien bat Iker Gallastegiri dagokiona. Ze momentu horretan, Iker Gallastegi izan zen aurrera pauso egin zuena, eta Jose Antonio Etxebarrieta, Txillardegi, momentu horretan Donibane Loizunek izan behar zuen toki apasionantea, zehan zeuden. Gerra garaian ihes egindakoak, gazteak, frankismotik ihes egindakoak, baina azken urteetan. Tarteka, Ameriketako erbestetik zetozenak. Izan behar zuen, ez dakit Tangerri buruzko pelikulak egiten dira, baina garaiaietako Donibane Loizunek izan behar zuen toki ikaragarria. Han, argi dago, Eli Gallastegi karremanak bazeuzkala komunitate horrekin. Jose Mari Lorenzo Espinosak editatu zuen mendal urte batzuk, oain izenarekin ez naiz gogoratzen, Jose Antonio Etxebarrietaren liburuaren edizio kritiko bat egin zuen. Por vientos, ez dakit apuntatu daukan, hor badago atal bat, Iker Gallastegi sinatua eta aitak ondo idazten zuen eta semeak ere bai, eta da Un año en Donibane. Eta hor, esplikatzen du nola egon zen Jose Antonio Etxebarrieta bere etxean bizitzen eta zenbait ordu pasatzen zituen aitarekin. Federico Cruz Bijek ere oso ondo hitz egiten zuen Eli Gallastegiri buruz. Ideologikoki, ez zeuden sintonia berean. Eli Gallastegik ez dut uste inoiz marxismorako urratsik egingo zuenik, nabarmenik behintzitez, baina hor zegoen. Eta etxekoaren bat ikutzen zutenean hor agertzen zen betiko Eli. Gauzak azaltzeko, berea defenditzeko eta bizirik zegoela jarraitzeko, bizirik jarraitzen zuela erakusteko prest. Hor badago bere azken pasarte publikoki nabarmendu zen azkeneko momentua izan zen 1962an ustetzen zela batean hitzaldi sorta bat antolatu zuen Eusko Jaurlaritzak Parisen, ez? Pixka bat gazten ikuspegiak eta jasotzeko, harreman publikoetako operazio bat izan zen, edo gaztek pentsatzen zutena jasotzeko asmo zintzoa, eta hitzaldiak eman zituzten Iker Gallastegik, Etxebarrietak eta Txillardegik. Eta han esan zuten, besteak beste, ia zai egotea etzala aukera bat, Iker Gallastegi egiko militantea zen gara hartan, egin, ekin, eta haren aurreneko urratsak, Iker Gallastegi zen egiko militantea. Eta hori esan zuen, agian beste bide batzuk proposatu beharko zirela eta zai egotearekin ez dela zer egiten. Eta Irujok publikatu zuen artikulu ikaragarri gogor bat, Patriotas o Gamberros izenburukoa, eta helik erantzun zion, nik esan dizuet ikusmen arazoa dauzkadala. Eliren eskuizkribua irakurtzeak uste dut pare bat dioptriak kendu zizkidala. Zezan, luzea, baino benetan merezi duena.
Eta hor, esaten zion, Irujori argi eta garbi, gazte hauek, berak etzuela bakarrik bere semea defenditzen eta etzuela onartzen, etzuela irainak onartzen, baina ulertzen zuela gazte hauen jarrera, ulertzen zituela gazteek eman nahi zituzten aurrera urratsak. Hori norberak irakurri dezake nahi duen moduan, eta ulertu dezake nahi duen moduan. Nik hemen lehen bezala galderak ditut batik bat. Eta egunen batean uste dut argituko direla, esate baterako. Zein zen Eli Gallastegi fronte nazionala, batez ere Ameriketan, fronte nazionalaren ideiari eusten zioten Matxari, Manuel Fernandez Etxeberria, eta horien guztiekin ze harreman zeukan. Bazeukan harremanik, ez zeukan harremanik, han inguruan jarraitzen zuten zenbait jagi famatu, Zumalabe, Urreiztietak, Trifon Etxeberria, bazuen haiekin harremanik, segurenik bai, ez dakit. Orduan, hor, Eli Gallastegiren netako legatua argitzeko eta garai hortan, teorian isilean zegoen, garai hortan izan zuen rola argitzeko, nik uste galdera horiek guztiei erantzun egin bertzaia. Eta gero, besterik da, nola ekarri gaurkora Eli Gallastegiren ekarpena. Nola jaso, handik zer jaso, nola eguneratu. Hau izan daiteke bakarrik halako ariketa arkeologiko bat eta esan halako egin zuen, edo ariketa arkeologiko bat baino gehiago izan daiteke eta atera daiteke zerbait hank ekarri zuenetik. Nik uste dut hori dela momentu honetan, eta aztertzea testu inguruetan eta zuek egiten duzuen lana kontuan hartuta hori izan daiteke galdera nagusia, ezta? Baina horrek bai askozaz gainditzen du nire gaitasuna. Ni uste dut badagoela hor egitekoa eta baduzuela hor egitekoa. Eli Gallastegi, esan dudan bezala, 1964an hil zen Donibane Gloizunen. Zeuzkan, 82 urte. Hor, badago, pasarte bat, beti bere inguruan gertatu dira gauza pixka dramatikoak, oso gaixo zegoenean, Manuel Irujo damutu egin zen, esan zizkion, ez zan bakarrik izan eskutitzura, bien arteko harremana izan zen oso tortuosoa. Eta eskutitz bat bidali zien semei aitari eman zaioten, esanez berriro errekuperatuko nuke gustora gure arteko harremana, damua adierazi zion, biek bazekiten ez zitzaiela asko gelditzen, eta ez zan iritsi. Semeek bueltatu egin zioten eskutitza ordurako aita hilda zegoelako. Hori izan zen pixka bat erremate, tragikotik ere asko eduki zuen bizitza batena, ez? Danetik izan zuen, baina beti toke dramatikoa ez dakit esango nukeen eta are gutxiago tragikoa, baina badago hor beti zerbait niretzako bintzat nahiko hunkigarria. Egia da, hileta elizkizunetan, eta oso hile hori poritxa dauka Donibane Gloizuneko hilerrian, oztopa handia jarri zituzten mugan Eli Gallastegi azken agurra emateko orduan. Baina sentsibilitate abertzale guztietako ordezkariak omen ziren despedida hartan. Eta niri iruditzen zait erremate ezin hobea izan zela, besterik ez baldin bada ere, aitortu zioten galdera asko baldin badaude airean oraindik ere, nik uste dut aitortu ziotela egin zuen ekarpena eta uste dut ez zuela gutxiago merezi. Eta barka idazue, baina 5 minutuz luzatu naiz.